Langileok, kexu! Itunpeko eta ikastoletako langileok badugula Nafarre Hezkuntza Departamentuarekin akordio bat, eta akordio hori abuztuaren 31an bukatuko da. Hortan gure lan baldintzak eta regulatzen dira. Eta jada hasi ginen aurreko irailan saiatzen negoziatzen akordio horren inguruan, langileon baldintzak hobetzeko. Zer gertatzen da, Jimeno sartu zenetik kontseilari gisa, hezkuntza kontseilari gisa, langileok ez gaituela entzuten, bakarrik elkartzen da patronalekin. Patronalei bere proiektua edo bere akordioa aurkeztu die, guri patronalek esan digute zer esan dien hezkuntza departamentuak, baina ez dugu ez dokumentu bat, ez gaitu deitzen, zera eskutitzak, maila, denetarik, bidali diogu bai berari, baita Maria Txibiteri ere, eta ez dugu lortzen hitz egitera. Eta momentu hauetan, bueno, hasi dugu beste alderdiekin, beste erronda bat, ja posiblea dugun, egoera hau desblokeatzea. Orain arte, badaramogu 4 urte baldintza berberekin, berdinekin, ez dago aldaketarik, aurten zen garaia, bagaztu zapaia igodea delako, eta batzegoelako hezkuntzan ere, ogasunetik diru aukera gehiago, eta guretzako ere langileendako, zen hemen pixka bat ezberdindu behar dira, gu ari garen askatzen da langileon lan baldintzak hobetzea. Eta hezkuntza departamentuak gurekiko badu ardura bat, hain zuzen ere, momentu hauetan, Nafarroko ikasleriaren 140 ja gure eskuetan dagoelako, nolabait esateko. Ikasleekin lan egiten dugula, eta eskatzen duguna langileon lan baldintzak edo zera hobetzea, ez gaudela esaten kimera bat, eta batez ere nik esan nahi nuke eskatzen ari garela, batez ere langile prekarioena, gure kolektiboan dauden langile prekarioak, badila ere feminizatua, jardunaldi partzialak eta helduenak.